Ongi etorri beste bideo batera. Plato banaien beste amaiera artistiko batera. Hemen, zuriak berdindu egin behar du. Eta hau ikusi nuenean oso saia irutu zitzaidan. Zergatik, beltzak airu dakalako behi bat, gezortziko alfila kontrolatzen duelako diagonal handi hau, eta zuriak ezin du beste diagonalean beste alfila kokatu, alfil F8ko alfilak ez dundalako gesaspira mugitu. Eta zuriaren leheneko mugimenduak hori bilatzen du. Fila F5. Aten baldin bada, erregia F5, alfila H6, denbora daka peioire jateko, abi eta gero, fila gesaspi eta ja diagonala kontrolatzen da. Baina, zikertatzen da, alfila F5 eta gero, hori ez baldin bada jaten. Erregea F6. Hemen berdintzeko mugimendu bakarra alfila E6 da. Alfila E6 eta gero, orain alfil H6, abi, alfil D2, beste mugimendu magikoa, A1 dama, eta orain alfil C3 eta gero, ake, dama C3, errege, itotada. Guztiz, magiko. Eskerrik asko hor egoteagatik eta beste bideo batera arte.